Arizmendi ikastolako egia, eta, lanbide heziketan zuzen ere, erizaintzako zaintza osagarrietan irakasle. Eta, aurten gauza berri bat antolatu dugu, eta da fotomiradas izeneko argazki lehiaketa. Argazki lehiaketa honen ideia, ikusten genuen, gure gizartean erizaintzako laguntzaileak nolabait euren lanean, orain arte behintzat eta prozesu historiko baten ondorioz, jende asko sartu da inongo prestakuntzarik gabe. Orduan, guk uste dugu hemendik ikastolatik, heziketa ziklo horretatik uste dugu etorkizunean hori aldatu behar da. Batez ere, hirugarren adineko gileak, zaintzaileak, orain arte pertsonak kualifikatu gabe egin dute lan hori, eta guk uste dugu hemendik aurrera pertsonak kualifikatuak eta tituludunak izan behar direla. Orduan, ideia hau argia izan da, oinarria izan da, pentsatu genuen argazki lehiaketa baten bidez, eragin ona izan ez ezakela nolabait laguntzaile hauen paperra gizarte mailan aldarrikatzeko eta zabaltzeko. Lehiaketa honen gaia, leloa, erizaintzako laguntzaileak eta gure nagusiak. Adeitasun handiko lana, hori da gaia. Badakigu zaila dela, gai hori zaila dela, azken finean ideia bat erakutsi behar da, baina hortan usten dugu argazkintza zaletasuna daukanari bere sormena eta bere puntu artistikoa sartzea. Eta, lehiaketa zabalduta dago estatu mailan, 16 urte baino gehiago izan behar duzu, hori bai, eta, sariak nahiko eskuzabalak dira. Dago lehenengoko sari bat 800 eurotan dagoela, bigarren sari bat 400 eta hirugarren bat 200. Eta gainean dago bildumari beste sari bat, beste 800 esan behar dago sari hauek, nik uste dut eskuzabalak direla, eta bai lehiaketaren antolaketan eta bai sariak banatzeko badagogula kuntza sozial zatiaren laguntza. Animatzen zaituzte parte hartzen, eta ezaztu epea ekainak 15 bukatzen dela, eta denela oinarri guztiak begiratu behar baldin badituzu Arizmendi Pro gure webgunean dakotzu. Begiratu bertan eta bertan dakotzu dara ondo adierazita. Eta, zer gehiago, hori berriro esatea animatzeko parte hartzen, eta horrengo arte.